Emakumea naiz eta euskalduna. Kostaldekoa. Hizkuntza, hitza, idazten ez den jakintza, sinisteak, tradizioa irakasten jakin dut. Nire gizonak hainbeste ematen eta hainbeste kentzen digun itsaso horrexek irentzita hiltzen ikusi ditut. Barre egin dut, negar ere bai, baina maitatu egin dut batez ere eta maitatzen dut, bizi naizen eta hiltzen naizen itsaso ondoko mundu bazterrau.